Duela 30 urte, Araban bertsolaritza lehortea zen. Ahalik eta Abelen Beitak bideak ireki eta lehenengo bertso eskolak Aiaran eta Gasteizen sortu zituen arte. 79. Apirilean sartu ginen Araban, basamortua sartzean bezalaxe, sartu ginen, herri oso erdeldun bat, nire lagunak etangoak esatzen no, zoa Kastilara, eta egia zen hizkuntza aldetik, muga nola dagoen gainera, hemen dana zen erdelduna, gu bezala bi familia edo, bai Bizkaitik edo Gipuzkoatik etorrekoak zekiten bakarrik euskeraz, eta basean hau Kastile zen. Hemen ez zegoen euskal kulturaren aztarnarik, eta lehen biziko goaz ginen pixka bat euskara irakasten. Tunela etorte ginen afalduten, bederatzi inguruen, han eskoleak abute, da afalosten izatezan gure benetako berso pratika. Hemen ikasi dugu eskola guztietan baino gehiago guk hemen tunele. Eta errekak bezala, bertsoak Araba osora egin zuen jauzi. Arabari eman dio utxune handi bat estaltzen joateko aukera. Eman dio euskaraz esparru berri bat irekitzeko aukera. Eman dizkio euskararentzako arnasguneak. Eman dio gazteek euskara sortzeko eta dibertitzeko aukera. Eta, apurka basamortua loratzen joateko bide bat, ez? Araban eman dit, niretzako Arabakoa izan da ez nuen neuk ere, naiz eta beti izan naizen optimista, neuk ere ez nuen sinisten gaur daun bertsolari sorta hau, batez ere gazteak, oraino iritsi behar genuenik Araban. Ez nuen sinistuko, eta lehenengoan esan baziaten utopia bat iruditu zitzaidan. Eskola orduetan 2000 aurrek ikasten dute bertsolaritza Araban. Bertso eskolak 12 herritan daude, eta iaz 180 bertso saio egin ziren. Epai eta gai jartzaientzat formakuntza saioak, jardunaldiak, barnetegiak, udalekuak, asko dira ordea Arabako bertsozale elkarteak antolatzen dituen ekimenak. Zuzoazenean lehenengo aldiz bertso eskolara, pentsatzen duzu egingo duzuna dela, klasean eman duzuna, ni behintzat apuntatu nintzen klasean ikasitakoagatik, eta uste duzu bertsotan egongo zarela denbora osoa, baina jendeak jakin behar du berez lehen esan dizudana, ez dela bakarrik bertsoaz lantzen dena, baizik eta beste alderdi asko, eta nik uste dut jende asko probatu beharko lukela. Ikusten zaituelako igual bertsoten eta esaten du, nik hori ez dakit egiten, ez desapuntatuko ez dakidalako egiten. Baina berez gauza asko dira ikasten direnak eta gezurra badirudi ere oso askar ikasten da. Gero aipatuko nuke nahiko kolektiboak garela. Azpimarratuko nuke nahiko tropelean egin dugula ibilbidea, ez dela izan horrelako karrera individual nabarmentzekorik. Ez dut esaten egongo ez denik aurrerantzean, baina oso tropelean egin dugun lasterketa bat izan dela, elkarren ondoan, elkarri lagunduz, eta talde giroan, ez? Eta, behar bada, gure izaera gehien adierazten duena kuadrilla arteko txapelketa izan daiteke. Hori garagu, horrelakoa garagu, eta txapelketa horrek eman digu nolabait esateko liberatzeko aukera. Bertsolaritza ez dago oholtzetan bakarrik. Irratietan, interneten, aldizkarietan, egunkarietan, liburuetan ere aurki dezakegu. Gustauko jatan esatea, zuen ondorengoak, zuek baino txarrabak ez direzela. Zuek eraindu zuen hasiek eta horrek, emonda hori zela euren fruituek, hori gustauko jatan. Bertsolaritza ez amaitutea, ez zuekaz, ez zuen ostekoakaz, bertsolaritza jarraitutea. Da izan daitela jaran, oimaino bea edo bardin edo bea. Niretzako Araba dagoen bezala ere oso ederra da. Sortzen ari den gauza bat delako eta sortzen ari diren gauzek badaukate xarma bat, dena daukate irabazteko, dena daukate deskubritzeko. Eta nik uste dut espiritu hori dela Araba erakargarrien egiten duena niretzat.
Eta horrela utzi nahi nuke, hazten, ikasten, garatzen, euskalduntzen eta korrontearen kontra igeri egiten. 30 urtetan elkarrekin abestu dugu, elkarrekin babestu gara, eta elkarrekin amestu dugu. Ba alginake zer zuek gabe. Urtanta guztiak beharrezkoak dira, bertsoak bere bidea egin dezan.